kaixo lagunak. Filmeetan, naiz bideoetan, inoiz bakarrizketarik ikusten badugu ere, ez da oikoena. Oikoena zera da, iztunak gutxienez entzule bat izatea. Gaurko saioan bi aktore grabatzeko ditugun aukera ezberdinak ikusi eta aztertzen saiatuko gara. Horretarako, hau da, bi aktore grabatzeko, triangeluaren funtsa ezarriko dugu eta triangelu honek eskaintzen dizkigun amaika aukera aztertuko. Aktoreak ez dira beti bat abestearen ondoan egongo. Batzuetan aktoreetako bat etzan da egongo da eta bestea zutik. Beste batzuetan bi aktoreak elkarrengandik urrun egongo dira. Beste batzuetan bi aktoreak eserita eta ondo ondoan. Eta horrelako amaika ekintza edo egoera osatua aldira. Ekintza hauek grabatzeko triangeluaren funtza ezarri eta plan horik egokiena aukeratzen aleginduko gara. Ekintzarik errazenarekin hasiko gara. Bi aktore aurrez aurre elkarri zo. So. Euren begiradek argi asko markatzen dute ekintzaren ardatza. Gogoratu, Triangeluaren funtsa eta kameraren kokagune ezberdinak. Triangelua edo irukia ikusteaz bat ohartzen gara errazena kanpoaldeko angelu kontrajarriak erabiltzea dela. Bi plano hauen bitartez eskenaren garapen dramatiko guztia ardezakegu. dezakegu. Ikus ditzagun berriro bi plano horiek Kampoaldeko angelu kontrajarrietatik filmatu nahi dugunean, kontutan izan behar dugu kameratik gertuen dugun pertsonaiari, bizkarra ematen digunari, ez diogula sudurra ikusi behar. Irudien osaeran oinarrizko arauetako batek, erenen legeak, zera dio. Eremua, edo kuadroa, goitik beherako iruzati berdinetan bana daiteke planoaren osaerarako kuadroaren bi erenak, garrantzi gehien duen aktoreari, aurpegia ematen duenari, eskaintzen zaizkio. Irudiak, zenbat eta hobeagoak izan, orduan eta erakargarriagoa izango da ikusentzunezkoa. Ikuslearen tzat, aukerarik atseginenetako bat, barrualdeko eta kanpoaldeko angelu kontrajarriak nahaztea izaten da izan ere, pantailan zenbakien kontrastea deiturikoa sortzen baita. Izen honek adierazten du, kanpoaldeko angeluetatik hartutako planoetan bi aktoreak agertzen direla, eta barrualdeko angeluetatik hartutakoetan bat bakarrik. Beste aukera bat da, soilik barrualdeko angeluetatik filmatzea. bukatzeko esango dugu aktoreak kameraren kokagune paraleloetatik ere filma ditzakegula. Horrela hartutako planoek eskenari ikuspegi dramatiko berria ematen diote. Bi aktore elkarren ondoan daudenean ardatzak bien begiak lotzen ditu naiz eta eskena osoan batak besteari ez begiratu. Batek aurrerantz begira dezake besteak lurrera begiratzen duen bitartean. Halere ardatzak bien begiak lotzen ditu. Bi aktoreak bata bestearen ondoan zutik badaude, kanpoaldeko angelu kontrajarriak erabilditzakegu filmatzeko. erabilditzak egu barrualdeko angeluak. Beste aukera bat da, kamera kokagune paraleloetan jartzea eta aktore bakoitza bere aldetik grabatzea. Ardezagun orain triangelua eta ezardezagun modu sortzailean. Bi aktoreak ele bat osatuz baldin badaude, kameraren kokaguneak hauesek izan daitezke. Kokagune hauei, angelu zuzeneko kokaguneak deituko diegu. Aukera honen bitartez, toma bakoitzean bi aktoreak hartuko ditugu. Beste aukera bat litzateke, kameraren kokaguneetako bat aurreratzea. Horrela, aktoreetako baten plano labur bat lortuko genuke. Aukera honen bitartez, zenbakien kontrastea lortuko genuke pantailan, eta muntaila atseginagoa bilakatuko genuke. Bi aktoreak filmatzeko ardatza ezarri ondoren, triangelua euren aurrean jarri dugu, baina jargenezakeen aktoreen atzean ere, eta angelu zuzeneko kokaguneak erabiliz bi aktoreak hartu. eta kameraren kokaguneetako bat aurreratzen badugu irudi berria izango dugu. Aukera honen bidez, goian bezala, zenbakien kontrastea lortuko dugu. Alegia, plano bakoitzean aktore kopuru ezberdina aurkeztea, muntaila atseginagoa izan dadin. Jarditzagun bi aktoreak bata bestearen atzean. Demagun txirrindu batean doa zela. Jakina, kasu honetan kamerarekin jarraitu beharko genieke, baina lasai. Joan gaitezen urratxe urrats. Lehenengo, ekintzaren ardatza ezarri behar dugu. Euren begiradek zehazten duten ardatza alegia. Eta segidan, triangelua ezarriko dugu. Ikusten duzuen bezala, plano orokorra hartzeko Kamera gandik urrunen dagoen erpinean kokatu dugu. Pentsa dezakezuen bezala, irudi hau ekartzeko aktoreen alboan ibili beharko genuke euren lastertasun berean dabilen beste ibilgailu batean. Aktoreen plano itxiagoak nahi baldin baditugu, aktoreak eta txirrindua eta baita kamera ere ibilgailu beraren gainean jarri beharko ditugu bi aktoreak filmatzeko kanpoaldeko angelu kontrajarriak erabil ditzakegu. Aukera ditzakegu kameraren kokagune paraleloak. Horrela, bakoitza bere aldetik hartuko genuke eta hirugarren kokagune batetik taldeko planoa. Kokagune hauen bidez, zenbakien kontrastea lor genezake eta aktoreetako bat nabarmendu. Filme askotan, eskena mota hau kokagune bakar batetik filmatua ikusten dugu. Triangeluaren urruneko erpinetik alegia.